Gera, UEUko 52. udako ikastaroetara, 52 edizio bete ditugu, eta urte luze hauetan zehar, saiatu gera, noski euskal gizartea desente aldatu da, saiatu gera nolabait egokitzen garai bakoitzari ahal izan dugun modu hoberenean. Orduan, udako ikastaroen formatua ere desberdina izan da urte hauetan zehar, garai batean ematen genituen hitzaldi irekiak, egin ditugu baita ere nolabait adituentzako saioak, barnetegi bezala aritu gera ere Iruña Larraonan, eta 50 urte bete genituenean, duela urte pare bat beraz, pentsatu genuen indartu behar genuela gure udako ikastaroetan gogoeta eta hausnarketa gune izatea. Nolabait gogoeta eta hausnarketarako aukera izatea nahi dugu gure udako ikastaroak. Eta, hortik abiatuta, baita ere esan, UEUren ezaugarrien artean daukagula gure burua horrela daukagu definituta, gure ezaugarrien artean nazionala eta euskalduna izatearekin batera herritar bezala definitzen dugu gure burua, eta herritar horri erreparatuz, alde batetik kokatuko nuke gaurko ekitaldia eta bereziki gaurko elkarlana. Oso eroso sentitzen gera gaurkoa bezalako elkarlanetan, Jakin Fundazioa eta Usurbilgo udalarekin kasu honetan, ze uste dugu, horrela sortzen direla sinergiak eta hori da ezken finean gure bokazioa, sinergiak sortu eta ekarpenak egin Euskal Herriari gure aldetik sinergietan saiatzen gera jartzen gure ale akademikoa, nolabait. Eta, izaera herritar hori aipatzen nuela eta baita ere azken aldian gaude barruan gure etxean nuen tematuta lantzearekin eta garatzearekin berdinzaletasunaren ideia. Benetan sinisten dugu horretan eta uste dugu lan polita eta garrantzitsua daukagula horretik. Orduan, ikastaroak direla eta berdinzaletasuna nola ulertzen dugu edo zertan nahi dugun islatzea izagarri gain zabal hori. Alde batetik nahi dugu irekita egon gure ikastaroetan gugan hurbiltzen zaigun herritar orori, berdinzaletasuna zentzu horretan aniztasuna eta hurbiltzen zaizkigun guztiak oso ongi etorriak izango dira. Eta baita ere, idea oso simple baina nire ustez potolo bat ere bota nahi nuen esaten dugunean hausnarketa eta gogoeta gune izan nahi dugula eta berdinzaletasun horren bueltan gogoeta gune eta hausnarketa ez bakarrik saio bakoitzean jardunaldi edo ikastaro bakoitzean dagoen islariarena, hori bai, izango izateko noski abia puntua edo kokatzen duena da gai bakoitzaren inguruko aditua, ezta? Baina pasen dugunean gogoeta hausnarketa nahiko genuke alde neurrian saiatzen gara sustatzen saio bakoitzean parte hartzen duten guztien edo gogoeta konpartitua izatea. Saiatuko gara bideo hori errazten behintzat, ez da erraza, baina esan nahi hori da gure norabideak eta gure nahi, ezta? Eta, etorrita gaurko jardunaldi honetara, gatazkaren memoriaren gatazka, uste izenburua laburra izan da, benetan sakona dela. Egin pentsatzen, memoriaren gatazka dela eta etorri zait burura, bakoitza dauka bere memoria edo bere agian memoriaren gatazka bere buruan, nerik etorri zaite Mikel Laboaren kanta hori zera, langile baten galdera liburu baten aurrean, planteatzen dituenean, bat galdera, kanta ederra benetan, eta besteak beste esaten duenean, Felipe Bigarrenak Espainiako armada garaipizina mentzen hori garaitua eta lurperatua izan zenean negar egin zuela, esaten dute liburuek. Negar egin zuen. Eta planteatzen duenean kanta horretan berak bakarrik egin zuen negar, ez? Azkenean, saioari buruz, gehiago garatuko du Loreak noski, bukatzeko esan, jardunaldiaren aurkezpenean web horrian dagoen pasarte horretan aipatzen diren ertzen inguruan
nire ustez bere biziko garrantzia dauka gazteen edota umeen ikuspegiak, hau da azken finean, bere adinegatik noski gatazka bizi izan ez duten gazte eta batez ere umeek jasotzen duten gatazkaren kontaketa zein da benetako arazoa, zer jarri erdigunean, zer ertzean, zer da ondorio, zer da kausa. Ustez bere biziko garrantzia daukala, ze azken finean gatazkaren kontaketak edo memoriak neurri handi batean eraikiko du beraien kontzientzia eta beraien herri kontzientzia besteoik gertatu zaigun bezala, ez? Beraz, ustez, gaiak benetan soka luzeko dela. Lehen esan duen bezala, elkarlanetan gustora sentitzen gara eta emankorra izan da dira, ezta?